taldekako finala, heldu zaigu jada. Denon artean zenbat, bertxota algara, zapatuan etorri zain egongo gara, zain egongo gara. Isorretan bertzuek adinik ezteko, naiz eta markinarrak ditugun etxeko, koipelustreok preskauz txapela lortzeko, txapela lortzeko. Finala dala ta ez dala, bizitau markina. Han zer gertatu leiken ezin imagina, baina jakin elbarri ez dela Kristina, Ez dela Kristina.